Ongi etorriak beste behin ere, Arrapasank egitasmoari zuzendutako saio honetara. Azken asteotan, Arrapasank esenan gauza asko gertatu dira, eta dagoeneko oso gutxi falta da apirilaren 12 eta 13 Bilborrok aretoan izango diren final handietarako. Dakizuenez, aurten inoiz baino talde gehiago aurkeztu zarete Arrapasank esenara, eta kaleratze kastinak oso gogorrak izan dira, epaile zein parte hartzaileentzat. Zorionez, kastinak ondo prestatzeko gure artista gazteek entseguak izan dituzte aurretik. Epaileek erabaki bat hartzeko orduan, daukaten talentu guztia esenatokian erakutsi ahal izateko. Azken asteotan, Errekalde, Deustu zein Begoñako udaltegietan, gure irakasleak dantzari, kantari, antzeslari eta musikari gazteekin egon dira aholkuak emanez. Eta betiko legez, gure iratze erreportaria bertan izan da beraiekin. Hai! Ilenia! Kaixo! Zelan gaurko entzaizua? Ba oso ondo egia esan, oso ondo. Gaurko gehienak musikariak izan dira. Danetarik ukidu zuen. Bai, gaur batez ben musika taldiak, gero bakarka etorri diana kantatzera eta jotzera, instrumentua jotzera, eta gero dantzak ere uki ditugu gaur. Ikusten dugu jente asko urduri torten dela. Bai, zer oso. Iartzen dozue Holanda edo? Bai, normalian gertatzen dena da, hasieran oso urduri daudela, Claro. baina gero ja ikusten dutenian ze ambiente dakagun hemen, zeran gu gaitz eta biok gauden beraiek laguntzeko, ez gaudela hemen ez dakiz irikatzeko edo, lasaitu egiten dira, eta ja, bigarren paserako ja, lasai daude, eta bai, Claro. danak entzen dute. Claro, eta gero, ez da ahaztu behar, ona disfrutateko datozela, ez da? A ber, ondo pasateko, Bai, jakina, gainera, niretzat importanteena da, beraiek daukaten lanakin konfiantza ukitzea, Hori da. eta ondo pasatzea hemen, esan nahi dut, berdin da, hobeagoa izatea, edo txarragoa, edo politagoa, edo zatarragoa, baina gauzadak ondo pasatzea, eta daukatena, defendatzea, hori da. Bakoitzak berena. Bai, hori da. Laute hilatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruntz begira, zure ekeia eskuetan, utxara batekin put, bere ala etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu, edo zein herriko naizetan. Gaur amene abestu duzuzenak 3 izan dira, ezta? 3 proposamen ekarri dozuz, baina bat bezeuria, ezta? Ez bat da, neuria, baina da gaztelaniaz, orduan horrezagatik esan diate egiteko bat euskaraz, eta hori da, euskara egingo dut bat. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Gaur, hemen aurkeztu duzuen abestia, ze estiloko abestia da? Da, pizkat rock, baina ez oso gogorra, gian da pizkat pop sartu pizka bat, eta baina ideia da rock and roll. Eta abestia zuena da? Bai, gu egin dugu, bai, guztiok. Nik egin nuen musika, eta gero musika eta harmonia, eta gero guztion artean egin genuen letra. Hasi ginen udan, hasi ginen Bilborrokera joaten, ensaiatzera lokaletan, eta hasi ginen, eta azkenan egingo dugu, eta irailean, itxegin genuen ikastetxekin lokala bat usteko, eta utzi ziguten musika eskola hor, eta ostiralero ensaiatzen dugu ikastetxean. Gora begira, eskuak altxatuta, hartu ilargia eta gorde bihotza.
Kaixo, Jonata. Kaixo, Zelan junda gaurko entzailua? ondo. Ondo ezta. Bai. Unkituta utzi gaituzu. Bai. Zelan ba, zu kantautor zara ezta edo zer zara zu? Bai, urleko antzeko bat. Bai. Eta txikitatik gustatzen jatzu, zuri abestea eta gitarra jotea? Bueno, gitarra jotea aurten hasi naz juten. Bai. Ba, oso ondo ikusten jatzu. Bai. Eta gero aparte zuk zeure abestizak etxen dozuz, euskeraz eta erderaz edo zelan? Ez bakarrik euskaraz. Bai? Bai. Eta entzeguetatik kaleratze kastinetara. Joan den astean Arrapa Sank esenako parte hartzaileek euren talentu guztia erakutsi behar izan zuten Bilborrok aretoko esenatokian final handira pasatzeko. Martxoaren 24, 25 eta 26an Arrapa Sank Junior kategorietako taldeek egin zituzten euren kastinak. Martxoaren 27an Junior zein Senior kategorietakoak. Eta azken kastin eguna apirilaren 4an izan zen. Senior kategoriako parte hartzaileei zuzenduta. Kastinak oso arrakastatsuak izan ziren, bai publiko aldetik zein parte hartzaileei dagokienez ere. Izan ere, 100 taldetik gora aurkeztu dira kastin irekietara, eta horietatik gutxi batzuk izango dute aukera apirilaren 12 eta 13ko galetan antzesteko. Nortzuk izan ziren jakin nahi, adi hurrengo bideoari. Gaurko dauzkagu 20 talde. 20 talde gaurko. Eta orokorrien daude 100 talde, onda bat. Osaga, aurtengo izan daia, guztan arrakasta. Hemen zain daudenen artean ikusitako adinagatik edo ematen dudenak izango direla Arrapa Sank Juniorrekoak. Kantatzera eta dantzatzera datozenak. Gero, beste balorazio bat egingo dugu, ia zerrodan. Gaur sorpresa hartuko eta zer aurkitzen dugun. Zeran dago maia, horton? Bueno, danetarik gau. Bai. Urtero lez, ez? Hori da. Ja, bai, orokorrian serio hartze dituzte gure gomendioak, Eta, askotan gertatzen dena da, kastin egunean super urduri daudela, eta orduan, hasten dute kantsaiotan egindako guztia. Orduan, hori pena bat izaten da. Kaixo, arratsalde guztioi, ongitorri aurtengo Arrapa Sank eszenara. Eta, aurten edo oraingoan, lehenengo kastin egunarekin abiatuko gara. Zuzela, 5 kastin egun egongo dira, egun talde baino gehiago zaudetelako, eta gero apirilan 12 eta 13an, finaleko galak izango dira, bi sailkapenetan Arrapa Sank Junior eta Arrapa Sank Senior. Beraz, prest bat zaudete eta esan bezala, ongitorri, aurkezten zaituztet, Xabiju, alde batetik, Enkuer taldeko oslaria, Ilenio Baglieto, aktorea eta nire Ugaitzalekoria. Ezagutzen gaituzu aurreko urteetatik areta, zuetako asko, beraz, lasai, eta disfrutatu, ondo pasa, eman daukazuen guztia, hau delako daukazuen aukera bakarra erakusteko eta behitzat disfrutatu. Eta urrutasunak hor Bilborrokeko kanpoan atekalian, bale? Gu oso urduri jarri gara, lehenengo aldia izan delako eta azkenean amaitu dugu eta pozik geratu gara eta aholkiak ez digu molestatzu, ze hobetu da. Orain badakigu zer egin dugun txartu eta zer ondo. Ez, baina urduritasunak hazikera makarrik, gero zer? Gero ondo. Bai. Eta hau, zuek daukazuen jantzi jata, zeinen ideia izan da, holan, leopardotaz? Ezketarroa orduan tigre batez. Kantzizara, begira. Daukagu maiak leopardo batez eta mantxak ere. Zorionake, oso ondo induzue, Eskerrik asko.
zelan geratu zari, gustora geratu zari zuen antzezpenarekin? Oso ondo, gustora egin dugu. Jurauak zer esan dutzue? Oso ondo egin dugula, baino amaieran altzatu naute eta nik pizka jaizterakoan behera begiratu du. Bueno, baina zelan pasatu duzue? Oso ondo. Primera. Baina igo baino aurretik? Urduri, oso urduri. Bueno, baina ona, disfrutatera batoz, ez da? Bai, ezke gure lehenengo urtea da, orduan ez dakigu nola dau, eta orduan oso urduri jarri gara, baina gero ondo egin dugu eta ondo pasatu dugu. Bueno, neskak, sorte hon, eta animo, Eskerrik asko. Topera egon zari horre, Zorionak zelako martxa eukido zuen, ez da? Bai. Bai. Zer esan dau jurauak? Oso ondo egin dugula eta ezaztu publikoari begiratu. Aha, oso garrantzitsua. Baina zuek entzeguetan egon zineten, ezagutzen dugu alka. Bai. Eta aholkuak bete dozuez? Bai, duzte dugu baiet. Eta zer esaten dutzue gurasoak eta etxekuak eta familiakoak zer esaten dutzue? Parte hartzearen hemen. Esaten digute joatean barre egitera, ahalik eta hoberen egiteko, eta ondo pasatzea. Eta ondo pasa duzue? Orduan bat biru, arrapa! Oso ondo neskak, topera! Bueno, zuk abestu daben gitxitarikua ze. Gaur gehien ikusi dana, dantza izan da, ezta? Bai, jente asko dago eta guztiak oso ondo dantzaten dute. Eta zuk zelan pentsatu zen duen, bueno, nik abestu ingot. Zuri txikitzatik edo gustatzen jatzu abestia edo nondik dator hori afizio hori? Txikidanik asko gustatzen zitzaidan eta ezagutu nuen Arrapasank lagun baten bidez eta fortzatu ninduen etortzeko. Bai? Osak, ez etorri zera, gogoz kontra apurtxu bat? Bai, pizka bat. Benetan? Bai. Bueno, baina atzanean, ez da intxarra izan, ez da, esperientzia? Oso polita izan da, baina oso urduri jarri naiz. Beitu, urduritasun barik be, ez dago bizitasunik. Lasai egongo bagina be, zer da ba? Zein izan da, zure pentsamentua eszenario gainean? Ez dut ezer pentsatu negoen bakarrik, ez nintzen konturatzen abesten ari nintzela. Orduan, etxean egotean modura izan da, edo behin eszenario gainera ion dozu nien esan dozu, zenbat jente da hona hemen? Jende guzti hori ikusteak oso urduri jarri nau, dutxatik ona aldaketa asko daudelako. Bai, ez da? Bai. Arrapasank? Zer harrapatu dozue, ba? Neskak, zorionak oso ondo egin dozue, Ai, zelan sentitzen zarie? Oso ondo. Bai. Igo baino harinago, zelan egon zarie? Abortzu bat urduri. Bai. Baina oin, zelan geratu zarie zuek orgoian eindako lanarekin? Oso polita. Bai, gustora. Eta zer esan dotzue jurauak? Oso polita dela. Bai. Bueno, eta neskak ingo duzue pasatu zarien ala ez? Astelenean. Astelenean? Web orrialdean sartzen begiratzen duzu eta hor daukazu. Ai, eta ordura arte zer? Ataskala jaten? Pizkat bat urduri. Bai, ez da? Bai. Bueno, lasai. Esperientzia da, gehien inporta da bena, ez da? Da zuentzako honek zelan markadotzue, zuegeri, Arrapasanketik pasatzeak? Adibidez, gure taldetzat lehenengo aldia da eta esperientzia honena izan da niretzat, bai. Zuek dantza egiten duzu estraeskalar bezala edo joaten zarete gimnasia ritmika edo dantza edo laper material? Ez, gure taldeko inork ez da joaten. Bai, Teresa, bai. Eta
Nolatan sortu zen duen haue koreografia hau, dantza koreografia hau? Pausoak asmatzen eta iraidek eman zituen batzu, orduan ere interneten begiratzen. Eta zergatik ez antzerkia, eta bai dantza? Edo zergatik ez abestu eta zergatik dantza edo? Gustatzen zaigu dantza egitea. Martxa daukazu zuen gorputzean, ez da? Bai. Bueno, eskak, postenaz, sorte hon eta holan jarraitu, bale? Eskerrik asko, agur! Gitarrak gurekin hartuta. Aste guztia ibili garela castingak egiten, eta gaur azken eguna izango da castingak egingo ditugunak. Eta gero asteletean, Arrapazankeko web orrialdean agertuko dira finalera nortzuk pasatuko diren. Hau da, finalerako txartela lortu duten taldeen izenak, astelenean bertan Arrapazankeko web orrialdean agertuko dira. Argia dago, geure txanda heldu da. Momentu gara, Bilbokoak, eta egiten dugu musika da rock eta ska, Euskal Herriko musikatronekin fusionatua, bai dutzainarekin, bai albokarekin. Zorionak talde abendu. Oso ondo, oso originala, gustatu zait pilo bat. Sortu ez bertoko tresnak, rock musika baten, eta gure etorri eta espekiko brin bat, edo garai bateko eskizu taldeak, eta hori berreskuratzea eta gauza fresko bat egitea hemen, postikoa da, eta talde hortatik zorionak. Nik ezagun izueke, finalera pasatzekotan eskretuko dutela putxu bat aktitu ere gehiago zenatuken, bai? Ez da bakarrik musika, gu hemen gauz, ez bakarrik entzuten ikusten ere, horrentrako bonke indarra. Crossover gara, eta Bilbotik gatoz, Deustutik. Mutila, gu ezagutzen gara. Bai. Izelan joan da, kastina? Ondo. Pizkatxo bat urduri egon, nik urduri egon naiz pizka bat, baina uste dut ondo atera dela. Urduritasunak batutan laguntzen da horre norbera bere tokian ipintzea, ezta? Bai. Eta zelan geratu zarie, zelako sentsazioarekin urten zarie? Onda gendu, baina bere gitarra momentu batean deskonektatu da, baina baina esan dutzue, zeuk ez pasen duen esango, besteak igual ez zirila konturatuko, ez da? Bai. Oso momentu pizka bat izan da, baina, zure aktitude izan da, jendea animatzen, emoten dau pide bat urte zoia zela hau egiten? Ez, bi urte edo urte bat, asko ez. Eta zeintzuk dira zuen ereduak, musika talde imitatu edo, alegitzen zarie? Ni platero ditu, eta gustatzen zaiatzeko ere ACC eta Led Zeppelin eta. Zuek hain denbora gutxera manda eta hain ondo urten da zuena ikuskizuna, asko entzaiatuko duzu, ez da? Ostiralero, ikastetxean, ikusten digute bizpairu ordu eta musika bera. Nizurekin nengoen
eta denbora oso azkar pasatzen zen. Haupa, Jonathan eta Iker. Haupa, egunon, ondo, oso. Wow, oso ondo urten jatzuela, ezta? Bai, nahiko ondo, bai. Nahiko ondo, bai. Gustura kritikekin? Bai. Ondo kritikekin. Bai. Dana, gauzarik honenak seguri jauz iratzu ez, edo zelan izan da? Bueno, ondo kritika honak dute eta ondo egon naiz eszenatokian eta... Bueno, eta gainera zuk, entxeguetatik ona zeuk asmatu duzu abesti bat. Zenba denpora euki duzu horretarako? 2 aste edo oso gutxi, baina ez zait oso zaila iruditzen kanta bat konposatzea, bakarrik da akordeak ipintzea eta gero letra ja idaztea eta da erraz. Eta gero, esan dut zuen zure botza oso berezia dela. Zuko lan hori uste duzu? Bai, nire ustez oso arraroa da, arraroa, baina jendeari gustatzen zaio, eta orduan ondo, jendeari gustatzen zaio. Eta bueno, finalera pasatzen bazara zer esan dutzu, zuke abesti berdinarekin jarraitzeko edo... Berdinarekin jarraitzeko, bai. Eta aholkuren bat emon dutzue? Bai, adibidez begietan ez pronunziatzea horrela. Bueno, hori kontutan eukita ja, indarrak hartu eta topera, ezta? Bai. Bueno, sorte hon eta pasatzen basarie, sortirik onena espero dugu, bale? Venga, gu. Eskerrik asko. Gora begira, eskuak altzatuta, hartu ilagia, eta gorde bihotza. Gora begira, ikusita esan izun ama maite zintudala ama. Etorkizuna handiko artista zara, duda bai. Zorionak, zelako agotza, zelan joten dozun, zelako seguritatearekin joten dozun gitarra, itzela, eta zelan sentitzen dozun zure musika, posteko da, ni joatu nozu, eta ni animatzen zaitut, edo nola segitzea horrekin, etorkizun badaukasulako musika munduan, ziur nago, eta zutzi inoiz joteari, abesteari, eta segitu horrekin. Zorionak. Daute jatu gainean, ia erdian, eta zu... Opa, Miriam! Opa! Wow! Ontxe momentuan bakatu zara ez da eszenariotik? Bai. A ber, kontatu, zelako sentsazioa daukasun momentuan gorputzean? Orain, ez nau oso orduri, baina... Baina abestia prestatuta eta ondo entzaduta ekartzeak lasaitasun puntu bat emon dotzu? Claro, hombre, bai. Bai, ez da? Hori beti. Bai, ez da? Bai. Zenbat entzaiatu duzu? Beti, banago niretzean entzaiatzen, egun osoan. Eta zure zaletasuna, musikaren zaletasuna noiztik dator? Lehen, hasi nintzen piano jotzen, eta han gustatu zitzaidan kantatu eta hori, eta gero gitarra jo hasi naiz. Zesan dotzue juraukuak? Ondo egiten dudala, eta
Bai, hobedu dela beste urtean eta urte honetan, ba. Osea, pasan urtean zuk parte hartu zendun berton. Bai. Eta pasan urtetik ona aurrerapean handia eduki dozula. Bai, asko. Zuk hori igartzen dozu? Usten dut, bai. Haupa, nor zera zu? Imanol, Imanol, eta zuk zer egingo duzu gaur hemen? Zirkua, malabareak. Malabareak, baina nik gauza gehiago ikusi dutez. Bai, egingo dut diaboloak, bolak, mazak, zikloa. Orduan zirkuko espektakulo bat, ezta? Bai. Zenbat denbora zoia zu zirkuko espektakulo hau montatzen edo? Hau honekin hilabete bi edo horrela. Bai, Bai, eta gero zirkuarekin ja 7 urte. Zenbat urte daukazu zu? 16. Arrapasanketik pasatzeak honek zuri abantailaren bat emondotzu? Esperientzia ona, eta gero publizitatea pizka bat egiteko. Hori da. Bai, eta ikastetxeak eta horrela deitzeko. Orduan, promozionatzeko orduan garrantzitsua izan da zuetzako Arrapasank. Bai, hori da, promozionatzeko eta horrela. Haupa, neska! Nortzuk sari, Survivors taldea gara. Zelan? Survivors. Survivors, eta zer ingo dozue gaur hemen? Dantzatu. Dantza ingo dozue. Zuen lehenengo urtea? Ez, gu iruneanak bigarren urtea, baina berareana bai. Egin dozue ia dantza edo indik ioteko zaoz? 13garrenak gara. Eta, zelan zaoz, Urdurik. Urduri! Baina onde ontzaiat dute eukiko dozu, ez da? Bai. Zein bat entzaiaten dozue? Etxean edo ikastolan edo patioetan edo zelan izaten da? Ikastolan 2 ordu entzaiatzen dugu. Egunero? Ez, astero. Eta entzeguetan emondako aholkuak ipini dozu ez praktikan? Bai. Eta zelako nibela ikusten duzu orokorrean? Pues oso zaila dela ailegatzea euren mailara eta horrela, baina saiatuko garela. Zelan etorri jatzun Arrapasanken apuntatzeko ideia? Niri dantza asko gustatzen zait, eta orduan, ez dakit, probatzeko ere bai, ez dakit, konkurtsoa inoiz ez nuen probatu, eta orduan izan nuen ideia. Aurten da lehenengo aldia apuntatzen zarela? Bai, lehenengo. Eta zelako esperientzia da zuretzako Arrapasanken parte hartzea? Oso ondo, zeia lagunak egin ditut eta horrela bai, eta oso pozik nago, hori esperientzia berria da. Bai. Orduan lagunak egin dituzu. Eta aparte zuretzako, maisuak ere ezagutu dituzu, eta entzeguetan zelako aholkuak emondotzu ez? Ez dakit, nola amaierak eta horrela nik ez nuen oso ondo pentsatu, ez nuen oso argi, eta asko lagundu zidaten eta ere bai, ez dakit, teknikak eta horrela berriak. Eta zer esango dutzasun etxean daozenari Arrapasankeri buruz? Osa, zein da etxean daudenei zure aholkua Arrapasankeri buruz? Oso esperientzia ona da, saiatu alzarete, ez dakit ez duzu ez galtzen, ondo pasatuko duzu eta jende berria ikusiko duzu eta horrela, eta asko ikasiko duzu ere bai. Sorte hon, eta ia finalean ikusten garen, bale? Venga, sorte hon. Agur. Eta gaurkoz bukatu dugu Arrapasank eszenari eskainitako saioa. Finala zuzenean ikusi nahi baduzue, gogoratu hitzordua. Apirilaren 12an, senior gala izango da Bilbo Rock aretoan. Arratsaldeko 7:00 aurrera. Eta igandean, junior gala izango da leku berean, baina arratsaldeko 6:30. Hurrengo programan, senior kategoriako galaren berri emango dizuegu. Zein taldek eskuratuko du 1000 euroko bonosaria, erantzuna laster jakingo duzue.